Hainbat proiektu egikaritzeko eta udalerriko arazo eta erronkei heltzeko urtea izan da 2022 Arakaldoko udalarentzat. Arakaldoko zabor bilketa sistema aldatu da hondakinak eta bereziki errefusa murrizteko. Sistema berriak ahalbidetuko du organikoa 100% herrian kudeatzea eta errefusaren zenbatekoa 15% gutxitzea. Oinezkoentzako basabide bat atondu dute Arakaldo eta Arrankudiaga artean, 4 kilometrokoa. Panel informatiboak ere jarri dituzte bidean zehar. Aiaraldeko energia kontsumoari buruzko azterketa egin du udalbiltzak, eta Arakaldoko udaletxean aurkeztu zituzten ikerketaren emaitzak. Lur-jauziak saihesteko 2 sare instalatu ditu Arakaldoko udalak, autopistako tunelaren Araindian dagoen amildegian eta Iberdetik Petxabi ausorako bidean. Idurre bideguren senatariarekin batzartu ziren martxoan Arakaldo eta Arrankudiaga Soiloko alkateak, bi udalerriek bizi duten hondakin uren kudeaketa arazoa bideratzen hasteko. Baina ekimen deigarrienak herritarren eskutik etorri dira. Jaiak indarrez itzuli ziren uztailean herrira. Bizilagunen arteko harremanak sendotzeko balio izan zuten asteburuan zehar eginiko jarduerek. Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluak bere aldetik, Arakaldo hautatu zuen abenduaren 3an Aiaraldeko Euskararen eguna ospatzeko. Egun osoko egitarauaz gozatzeko aukera egon zen. Beste behin ere, herri txikia izatea gauza handia dela agerian utziz.